65. orrialdeko 5. ariketako C ingo dugu bideo honetan. Bueno, x izenatzailean daukon ekuazio bat denez, gero amaieran egiaztapena egin bere izango dugu. Orain, lehenengo MKT kalkulatuko dugu. X berbi eta lauen arteko MKT, lau X berbi. Gogoratu batzen direla bidekai guztiak, errepikatu barik eta agertzen den berritzelerik handienarekin. Beraz, lauetan, lau X berbi. Eta bidertzen dugu ekuazio osoa bider lau X berbi, hau da, zatiki guztiak bider lau X berbi. Lau X berbi, zati X, gehi. Lau X berbi, zati X berbi, berdin, iru bider lau X berbi, zati lau. Orain, simplifikatzen azten gara. Lau X berbi, zati X, berbi eta X fuera da, lau X geratzen da. Lau X berbi eta X berbi, lau geratzen da. Eta hemen, lau, zati lau, iru X berbi. Eta orduan, ekuazio izango zen, iru X berbi, ken lau X ken lau, berdin 0. Fijatu, hau sedana bestaldera ekartzen dugunean, izango zen 0 berdin hau, beraz, hau berdin 0 ere bada, beraz aldugu kendu ametik. Vale? Horrengo hau. Bueno. Orain, ebatzi behar dugu ekuazioa. X berdin, lau plus minus amasei, ken lau bider iru bider minus lau, zati bi bider iru. Vale? Amabi bider lau berrogeta sortzi, gehi amasei irurogeta lau, beraz, lau plus minus erro irurogeta lau, zati sei, hau da, lau plus minus sortzi, zati sei. Hau da, amabi, zati sei, bi, eta minus lau, zati sei, minus bi eren, simplifikatuta. Vale? Eta orain, egizutu behar ditugu soluzio bi hauek. Eta argi dago biak baliogarria direla, zergaitik izendatzailetan ordezterakoan ez duelako 0 ematen. Hau da. Biak balio garriak dira izendatzailetan ordezterakoan ez duelako 0 ematen. Vale? Beraz, soluzio biak dira baliogarriak.